Eixo, ongi etorri berrian elkarrizketa digitalen atalera. Gaur gurean Jesus Mari eta Nekari Gabilondo ditugu, zarauztarra behiek. Eta, bueno, Jesus Mari koronavirusa dela eta 40 egun pasa ditu ospitalean, 25 zaintzea intentsibotako unitatean. Eta gaur, ba, behien harremana nola izan den, eta behien historia ba, guri kontatzea etorria berria telebistara. Ongi etorri, Jesus Mari eta Nekari, zer moduz? Ondo. Bueno, azteko, eskertuko nizuke, kontatzia pixkan, nola izan da zuen hasiera, nola zizinaten sintomakin, nola iritsinaten ospitalera, nola izan zen guzti hori? Kontatu zuke, eta, zuen hori. Emaztia, zizan, ondo ezik bezala, gripe bat izango balu bezala, ezta? Baina oso fluki, ezta? Baina ipatzen ziren, inizizia gu txertatzen gripe datik, bintzaten gendu ez gendula behar. Eta ala ez aipatu zian ezana hau gripe bat ima eta eta nortio ditza txartatiko behar, hau ez da normala. Orduan ba ez dakit, handikan egun pare bat iru bat egunea, mi ezin ditzen ondoez izan zitzen, baita ere, nekatuta, eta hola, eta ikun batzu pasatzen zela, kalenturakin hasi ditzen. Eta kalentura horrekin, ba, bueno, ba, ez bare mehiko ditu ditu minu, eta, bueno, esan ziren, ba, igual plaka bat, eta da posiela, eta ez dakize, eta, bueno, azkenean, ambulantzi dut hori da, erabantzi daten Donostia, eta nire han enez du obrazenia beste zerra. Nire han loja genetik. Ba, bueno, izan zen berez, aita sukarrakin hasi arteuk ez genekin. Izan zen, konfinamentu hasi, eta lehenengo aste hortan, ja bakoitza gure etxean gonden, eta aita kertigun aman egoeran berri eman, hasi gila da. Aita sukarrakin hasi izan egunean jakin genuen gut bilak nola zeuden. Orduz, aita sukarrakin 8. eguna zeremanian erabaki zuen Donostia eramatea, eta ordurako ja, ba, larri zeon, eta zuzenean zainketa intentsibo komunitatean sartu horretan duten, bibilika hartuta, eta base datu teitu batun barri zantzuten. Eta bitarte horretan, bueno, ospitalean zan tarte horretan, eta nola intzen nuen harremana zuen artian, nola kontaktatu zinuen, nola izan zen nuen aitan egoeran berri? Jo, ba, gogorrena nik uste dori zantzala, ez? Azkenean, bi hitzetan labur bildu garreko banu sentzaldi, hona basa hori guztia, bakardadea eta bildurra izango liake, ez? Egoera honek hori pintatu dulako. Orduan, komunikazioa, aitzakin gukezan eukan komunikazioa, ospitalian zon demoran, beha, bueno, lehenengo egunetan, amabi egun intzitun, sedatuta, eta hori, amal bali bat ikonektatuta, hori berekin ezin genuen itzein, eta hori gogorra zan, ze batez ere amak sufrituzun hori, aitak lokartu horretik amai deitu ziolako esanez, bueno, hain oksigenoa partzeko lokartuko naute, bihar deituko izut, baina gu bagenekin urrengo gunean ez ziola deituko. Orduan, komunikazio bakarra izan da, ospitaletik berez ofizialki egunean behin deitzen du egoeran berri emateko, eta nik, deien ikasotzen nun, amai telefonoz, eta nahi telefonoz, bestela gure artian ere, ezin genuen elkarri ikusi. Handik agindu porrotu bat etorri izan, esanez, ezin dezue aite ikuste etorri, ezin dezue ama ikusteakun, ama zehon bakarrik eta gaixori, eta amak ezin ditxetik irten. Gertatzen dana, ezin ditxetik irten. Komunikazio guztia telefonoz. Guk bai onartu behar dut, goera txar guztia marroan suertia izan dugu, lagun min bat naukau zainketa intentsibo komunitatean medikulanetan gai dena. Orduan, arek egunean behin baino goiotan behitzen zian, informazio emateko baino goio, ni lasaitzeko, bazekilako oso bilturtuta neola, zede, ez zeon informazioi. Lehenengo egunetan ez da informazioi ez da olako aldaketaik. Informazio bakarra da, urten jarraitzen du, eta hori den portaduna. Orduan, oso gogorra da informazio falta hori edo, nahi dezulako entzun ja ondo da ola, eta hori ez da iristen. Abisatu ziguen, pare bat astian ez da iritsiko, orduan hori oso gogorra da. Eta gero baita ere, familian gertuko erizainak baditugu lan izan duenak, eta hori haiek izan dira gure begiak eta gure eskuak egun agotan zorion. Eta, bueno, aurrez kontatu jaso baita, erizain hauek pixat behen oiko lanaz gain inberri izan duela, ba, famili mosenide lana, ez? Bai, haiekin azkenean, gure zubilanak iten ibilidea zentzu guztitan. Ze batetik, haien lan profesionalaz gain, ze lehen batean aitak ere esatzen da eguneko bosteuna ematen aidea anlanien egian profesionalak, ze ikaragarrezko jantziak eta barretu uste, eta behan lanaz gain, profesionalki iten aidean lanaz gain, izugarrezko gizatasun erakusten aidea, ze gure kasuan egila da, guk gertuko lagunak ditugulako,
suerte izan dugu, ba, batek adibidez, erizen batek, etxian pilatu ez da zezkan, ezak izen batek egunkari eraman zizkion aitai, ba, esmaten zanean irakurtzen hasteko aukera izan zezan. Edo beste batek, eraman behar zitzaizkion gauza guztiak, eramate zitun, aite ikurtzea jutezian guri esateko nola zeon, eta horrela, baina bai gero jakin dugu, holako ezagunik edo gertuko inorretzeukan jendiak ere, gertutasun hori bizi izan dula, eta hori aitak adibidez hobeto kontatuko du, oso oso gertuko kasu batekin. Bueno, nik izakia betena da, han behin handikan uzirik atea, eta gero, lobarroko plante jo zirenean, engela batia jarri ziaten, bego eta bostu urte dauzkan gizun batekin. Bero eta iru. Ez, bego eta iru bestia zertan, jokta, ah. Bero eta bat. Eta, antze honua, gizun batekin gozun mazkin, lagoreko planta da, planta oindik ez zaten duena planta zikina, oindik ez dakit ez dugu, negatua gan, positiua gan ez dakit ez, kontrolatzen dute. Eta hiru egun pasan ditun behaki, eta gizon hori zion, zizkuin da. Tu bat erretu mehen azekan, psikologoak intzabilen, kalentura zeukan, eta ezin zuen kalentura hori kendu. Odo, hiru gara gurunean, nehagia esan pidaten, negatua nintzala, eta atzea zin gela hartatik, eta hiru erreko planta kasi, eta hiru erreko planta ditzine, planta garbila. Ja, negatibo zea, eta ez dakazu kontakia inoiz kontakatzea. Orduan, anta ari ziaten, beste berroetik urteko gizonen zogatekin. Eta oso baita ere psikologa gizio, ni aliat betzenean psikologa gizio. Da, gizon bat paseituna, bueno, bat erra eta bat erretzen du, egun dugu eta bat kilo, izu horrezko ikutiko batuzu, oita ikutiko batuzkiko, eta ez egin oen dikaren ziguri, pentz ikustezuna, bueno, ametz handia, oso ametz txarra izan ditugu, eta berretzen oen dikaren egiten bizizu, ametz bat izan zen, ez egin da duen psikologuak, eten dizuen hori pixka garritu, hasi, ez da, jain, hau ez zari, ez da, hau ametzen dezuta, orduan beha oso gezki zera. Hogeita bat duen duzin pasatak geho, ito zuen gela, eta enbolia bat eman zilean. Berriro, bueno, uzin debiziketo egun horietan, trombo bat izan zu. Eta ezkerko nian, bueno, ezkerko hankien, trombo bat izan zu. Bizi guztirako, pentsatzea ezin zonak egin, ozik ikonko. Ito zuen gela, enbolia bat eman zilean, berriro jatsi zuen, eta hogei egunean, beste hogei egunean egon zen berriro guzti, baina, kordea galduak, bere ikusi dezu zein hartatzen nahi zantana. Oso gaizki parazun. Orduan, beha gan baitarea bezakin ditu, baina baita ikusi du jendia sako batia zartu da teatzen, jendia hil zen. Orduan, beha larretasun hori zaka. Berriro, hilo zuen, eta ja, nirekin ja bosei egun zamazki gala, oso ondo zuen, oso ondo zuen, eta iktu zuen eman zuen. Baita ere berriro eraman intzuen. Eta azkenengo, bueno, egun noitan, beha ikusak egin egun noitan, beste lasarteko bat egiten honitzen, ni baino lehenotik antzegoena, eta ni baino egun bat lehenotik antzegoen da handikan, baino gelditzu zesko, bueno, beso bat ez da ez dugu egiten ondo, da, bueno, urtia bukatukoa, beha, edo izin du, rekuperatu oso gaizki da horretik, beso hori gaizki daka, baino, beha bintzat bizi da, da guztua, ez da? Baina, esan dira, oso luzerako gugala dute asunto hau. Guri esan dira, baita ere, ez da kilerda zegertatuko daigo. Gu erten gehoztik hain baino, ez da kilerda zegertatuko. Txar, orduan, zuk, Jesus Mari, aurrea behira, ze ondorio eragin dizkizu honek, edo ze... Nik ez da kilerda zegertatuko, ez da? Nik da kilerda zegertatuko, momentu dutak, hemen nahola, bizik nahola, da gero eta gero, hobeto nahola. Nire ejertzio egiten dut, eta ondo nahola. Hemen egin urte bat zuen zegoetatuko, ez daki. Baina baita ere, nien momentu dut, zituen egin nahol, baita ere trombo bat eman zirelako, uzi nahola, eta kontrolatzen idea. Claro, nik bizduek ez dut zegoetatuko da. Baina, bai adizotu zituten, gaztien, Iteak enketia nahi, iztuza ematen zila, iztuza bat ematen zila. Ez dakit ez ari egin da, baina hori gertatzea dola. Orduan, nire momentu ez aurrera egin da, lasain da. Nik aurrera behitu, eta berriro gari hona izan bezala, ba, aurrera esatu bizitza.
Ados, eta bukatzen juteko, zuek zemezu nahiko zenuek igorri ba, bai beste kalian daun jendiai, eta bueno, egoera hau sufritzen nahi daun jendiai? Bueno, nik, a ber, bat, esango dutena da, aipatu nahi telako, meikuak eta, ah, bueno, gene, bakatu, lehenu, gauzak, hasi interesatia. Lagun hau gero hitzu zaman ziona, eta zera honek, oso gaizke zion, oso gozuri zion, etzakien ondo izan ez, eta behin auzilea jatetan zitzagon gau batian, eta gazetan zio, zei hartatzen ezin direk loikin, eta ez bildura dauka. Eta gazetan zitzen zion aldo menian, eta zain... nahi dek bito nahi egitea, hogei minutuak aldo menian ikusu, nahi gara ez. Eta bito erakian, ala kalmatu zen arte, pan ikusu. Orduan, ze humanidade erakutzen duen jende horrek, nahikoak, erizainak, auxiliarak, anakrizioak, zer da hori, danak eman duen, dana eman duen. Oso polita izan da hirioena, eta adiek zintzat, nik uste baloratu merdea gure. Eta gero, tampoa bera dez, aitak, barruan bizi izan duen horregatik, eta gure etxian, gelditu zegoen beldurragatik, egun hauetan asko helaraz egun mezu hori da, ez? Kanpoa behiratzen dugu eta ni aste honetan bertan umiakin, umia iragokien ordu hortan unguan batian, aste erretu inaiz ikusi edalako, jendia ez dagokion orduan, kalian, gurekin gurutzaz izan da, jendia gu saiatzea, jendeik ez daun ordutan, eta jendeik ez daun lekuta juten umiekin, eta gurutzatu geha ez dagokion jendiakin. Eta orduan, jendiak mesedez, kaso egin dezala, ordutu dioiek bete hitzatela, batez ere distantzian arau hori bete, eta eskugarbiletan oinarrizko neurri hori bete dezatela, ze hau harrapazia erresa da, azkenean, konturatu harrapatu dezakegulako, eta ekarri ditzaken ondorioak ikara garria dira. Uste, oan gaitan azkeneko eukidun tarte txontan oso garbi gatu dala, ze gaizki pasadun, pasadeun, eta mesedez, saiatu dut eta jendea hori saiesten. Ez da txurak hori batez. Oso zer ditu batekoa da. Gaizki konatzen, oso gaizki. Oso ondo, ba, Jesus Madita nahikari, mila esker zuen testigantza gurekin elkarroan atzeatik, benetan gogorra da, eta animo, bueno, aurrerantzean, eta ea azten berriro arazio ikitzen, eta ea danok ondo ateatzekan guztiontatik, mila esker. Esker gaizko zuen. Agia, esker zuen.